Venga, Gorka, y chequi. Ya listo, igual. Egunon, ongietorriak izan zaitezte. Como la sesión se va a desarrollar en euskera... Saioa euskeraz izango denez, badaude interpretazio gailu batzuk, orduan nahi duena gaztelaniaz jarraitu ahal izango du gaurko ekitaldia. Hortxe dituzue gailuak mailaren gainean, eta horien bitartez jarraitu.
Hura hobeto kalefazioa jartzea baino, ez? Kalefazioa jartzea baino. Hori pentsatzen, no? Protestatzen hasi. Egunon, ongi etorriak izan zaitezte, hasiera emango diogu bilkura berezi eratzaile honi, gaur eta hemen Hondarrabitarren nahimen politikoa erakundetuko dugu 2023-27 agintaldirako. Horretarako, hauteskundeen araubide orokorrari buruzko lege organikoari helduko diogu, eta hortaz, 185. testu lege horren 185. Artikuluak zera adierazten du. Udal korporazioak hauteskundeak egin eta hurrengo egunetik 20 egunetara bilkura publikoan eratuko dira. Hartara, adineko maila osatuko da adinez hautetsi nagusiarekin eta gazteenarekin. Idazkari lanak berriz, udal idazkariak egingo ditu, mailak hauteskunde batzarrak bidalitako kredentziala konprobatuko ditu, adineko mailak korporazioa eratutzat joko du zinegotzi hautetxien gehiengo osoa batzarraldira bertaratzen bada. Beraz, bilkura honen gai zerrenda honen arabera moldatu dugu eta lehenengo puntutzat adineko maila osatzea izango da. Hautetxien adineko nagusiena Juan Luis Silanes Kalixa izango da eta gazteena Aitor. Aitzol, Arroyo. Beraz, etorri zaitezte. Hitza ematen diot adineko mailaren lehendakariari. Egunon guztioi, ongi etorriak Hondarribiko udalareto honetara. Adineko maila osatu behar dugu, ni gaudenetatik zaharrena edo nagusiena naiz, Mino Josu Alvarez egon beharko luke hemen, gure oroimena beretzat, osasun arazo batengatik badakigu ondo dagola, binon ezin da gurekin egon, Noemiren onduan egon beharko luke, eta gure aipamena Josurekin. Udalkidea denez, elkarrekin jarraituko dugu datozen 4 urte hauetan. Idazkari jaunak esan duen bezala, guk kredentzialak konprobatu behar ditugu, eta Aitzol eta Bilok orain hasiko gera. Momentu bat mesedez. Kredentzialak konprobatu ditugu, 9 bino gehiago hemen gaudenok, eratuta bezala korporazioa, eta hurrengo puntuarekin hasiko gera. Hirugarren puntua, udalbatza eratzea, eratutzat eman du adineko mailaren lehendakariak, eta hauteskundeen araubide orokorrari buruzko lege organikoaren 108 artikuluak adierazten du hautetsiak zinegotzi kargua erabat hartzeko ezinbestekoa dela kargua zin egitea. Zin hori edo juramentu hori egiten da 1979 garren urteko errege dekretu batek finkatutako formularen bitartez. Beraz, orain lehendakariak adineko mahaiko kideek deituko dituzte hautetsi desberdinak juramentu hori edo zin hori egiteko. Egunon guztioi,
Juan Luis Silanes Agirre. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Aitzol, Arroyo Tumas, zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala, frankista oheratu eta demokrata esnatu zen buruak sinatutakoa eta Euskal Herriak onartu ez zuen konstituzioak hala behartuta. Bueno, orain banan hasiko gera deitzen, hurbilduko zarete honara, mesedez, garoa, leku ona izeta. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotziari karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioak hala derrigortuta, eta ezin bestean. Koldobika Rodríguez Zakarregi. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legeak hala aginduta eta Euskal Errepublika lortu bitartean. María Noemí Odriozola Pascual. Jura o promete cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagokion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen du zinegotzi karguari dagokion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz egiten dut. Zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala. Estatuen arau nagusia eta konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezin bestean. María Serrano Lascuaga. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala, estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Ainhoa Martínez Arrieta. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Ander Ribes Lazkanotegi.
Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Alaitz Zabala Zarautz. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala estatuko arau nagusia den konstituzioaren eginez, legearen aginduz eta ezinbestean. Igor Enparan Araneta. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzala estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herrian onartua izan etzen lege batek hala behartuta. Estitxu Urtiz Berea Sorzabal. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitza ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herriak onartu ez zuen konstituzioak behartuta men eginez. Guadalupe Queiruga Oronoz. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala. Euskal Herriak onartu ez zuen konstituzioak behartuta men eginez. Josu Peña Alza. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herriak onartu ez duen konstituzioak behartuta men eginez. Tamara Jaoska Sastre Castillo. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut herritar eta emakume gisa zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herriak onartu ez zuen konstituzioari derrigorrez men eginez. Eta Hortzi Alonso Murelaga. Zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut zinegotzi karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herriak onartu ez zuen konstituzioak behartuta men eginez. Orain laugarren puntuari ekingo diogu alkatea hautatzea. Horretarako 186. Artikuluak adierazten du alkate gai izateko hautetxitako lau zerrendetako, kasu honetan lau zerrendetako buruak soilik izan daitezkela.
hautagaietako batek zinegotziek emandako botoen gehiengo osoa lortuz gero alkate izendatuko da. Ezein hautagaik gehiengo osorik aterako ez balu, alkate izendatuko da, udalerrian gehien boto lortu dituen zerrendetako zerrendaburuak. Eta enpate egingo balitz, zozketa egingo litzateke. Kasu honetan, 3. supuesto hau ez da ematen, orduan, aurrera. Orain galdetuko dizuet, ea zuen burua aurkezten duzuen alkate gai bezala. Garoa leku ona izeta, zure burua aurkezten duzu alkate gaierako? Nik nire buruari uko egiten diot. Noemí Odriozola Pascual, te presentas como candidata a la alcaldía? Noemí Odriozola Pascual, alkate gai bezala aurkezten zara? Bai, aurkezten naiz. Insausti, zure burua aurkezten duzu alkate gai bezala? Bai. Igor Enparan Araneta, zure burua aurkezten duzu alkate gai bezala? Bai, ahotsan hitzen bozera maila bezala aurkezten dut nire burua. Bueno, beraz, orain bozketari ekingo diogu. Saldu, mesedez. Bai, toki erakunden reglamentuaren arabera bozketa eskutukoa da, eta paper baten zinegotziek, jada, beraien aukera idatzi behartu dute. Eta hautezkontzian jarri, klaro. Bale, hasiko gera bozketarekin, banan deituko dizuet, onar hurbildu mesedez eta botoa eman. Garoa leku ona izeta. Koldovika Rodríguez Akarregi. María Noemí Odriozola Pascual. Gonzalo Carrión Insausti. María Serrano Olascuaga. Ainhoa Martínez Arrieta. Ander Ribes Lazcanotegui. Alaitz Zabala Zarauz. Igor Enparan Araneta. Estitxu Urtizberea Sorzabal. Guadalupe Queiruga Ornoz. Josu Peña Alza. Tamara Yaosca Sastre Castillo. Hortzi Alonso Murelaga. Aitzol Arroyo Tumas. Juan Luis Silanes Aguirre.
Zenbaketa ingo dugu momentu batean. 2 minutu, mesedez. Egina dago bozketa, Igor Enparanek 9 boto, Gonzalo Carrionek jarraitzen dugu, Gonzalo Carrionek 6 eta Noemi Odorrezola 1 boto. Eskerrik asko guztiei, boto emateagatik, eta orain izendatuko dugu. Orain 5. puntuak alkateak karguaren jabetza hartzea. Galdera ingo dizut. Bale? Igor Enparan Araneta, zein egiten duzu edo hitza ematen duzu alkate karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko dituzula estatuko arau nagusia den konstituzioari men eginez? Bai, hitz ematen dut alkate karguari dagozkion betebeharrak zintzo beteko ditudala Euskal Herriak onartu ez zuen araubide batek hala behartuta. Alkatea ja kargu hartu du, alkatea bera da. Beno, gustatuko litzaidake lehenik eskerrak ematea. Gustatuko litzaidake lehenik eskerrak ematea Kalixari makila entregatzera etortzeagatik eta lehenengo hitza taldeei eskaintzea proposatzen dizuet. Eta gero bukaeran nik hartuko hitza berriro. Bai, markatu.
Lehenengo medaia banatuko ditut orduan. Garoa leku ona. Koldoak arregi. Noemí Odriozola. Gonzalo Carrión. María Serrano. Ainhoa Martínez. Ander Ribes. Alai Zabala. Estitxu Urtiz Berea. Lupe Queiruga. Josu Peña. Tamara Sastre.
Eta azkena, Hortzi Alonso. Zerrendan azkena zen, baina ahaztu ditut hasieran mahaiko kideak, beraz ulertuko duzutela espero dut nire urduritasunak. Beraz, Juan Luis Ilanes edo Kalixa. Orain bai, Aitzol Arroyo, mesedez. Lehen aipatu bezala, taldeko ordezkariei hitza luzatu nahi nieke, nik hitza hartu aurretik. Txikitik handira, ondo ikusten badezute. Egunon, zinegotzi janaundereak, egunon herritar agurgarriak, egunon alkate jauna. Aldaketa da gaur hemen ikusten duguna. Aldaketa historikoa ere. Izan ere, 28 urte ondoren aginte makila talde politikoz aldatu bai da, eta ezkerreko bidea hartu du. Aldaketa honekin, gu, Hondarribiko EH Bildu talde politikoa, pozik gaude. Izan ere, maiatzak 28ko hauteskundeetan Hondarribiarrek ezkerrera jotzea erabaki dute. 17 zinegotzitik 11 ezkerreko begirada dugu, eta 9 gehiengo osoak ezkerrekoa, euskalduna eta alarde publiko parekide eta bakarraren aldekoa, historikoa. Aldaketa guzti honen aurrean, Hondarribiko EH Bildu gure bi zinegotziekin geratu gara. Baina aldaketa ere bagara, izan ere biak, Koldo eta Bilok, bai gara aurpegi berriak. Eta gure herri programaren izenburua ere aldaketa ilusiotik. Herriak aldaketa eskatu du, eta guk gaur gure bi bozkak aldaketaren alde eman ditugu. Maiatzak 28ko gaua ezkero sentitu ditugu begiradak gaurko egunean guk zer egingo ote genuen galdezka. Bi zinegotzi gara, 4. talde politikoa eta giltzarri aldaketaren legealdi honetan. Egingo genuenaren inguruan zalantzare egonda giroan. Herri batzarrean erabakitakoa publiko egin dugun arte. Guk aldiz argi genuen aldaketa gauzagarri egingo genuela. Orain ere begiak guregan daude. Hurrengo pausua zein izango ote den galdezka. Bideak esango digu, prozesuak, pausuek zehaztuko dute lankidetza eredua. Baina gaur, bi ideia nagusi adierazi nahi ditugu Hondarribiko EH Bildutik. Gaurko eratze plenoan irudikatzen ari garen errealitate honek iraun dezan nahi dugu. Hau da, gaurkoa benetako norabide aldaketa bat izatea nahi dugu, eta ez ziaboga bat 4 urte ondoren berriz ere abiatze puntura iristeko. Horregaitik, gure jarrera, gure aurreko kideek legealdi osoan erakutsi bezala, eraikitzailea izango da. Gure herriak behar eta arazo gehiegi ditu pilatuak, eta guzti horiei 21. mendeko politikekin erantzun behar zaie. Proposamen berriekin, ausartekin, irekiekin, demokratikoekin
eskubideak ahalbideratuz. Modu honetan bakarrik egingo bai gara Hondarribiarrak berriz ere gure herriaz harro. Izan ere, gaur EH Bilduk Gipuzkoako 50 herri baino gehiagotan hartuko du aginte makila. EH Bilduk erakutsia du badagoela herriak egiteko eta kudeatzeko beste eredu bat. Ezkertiarra, demokratikoa, feminista, euskalduna, abertzalea eta aurrerakoia. Eta hori da guk ere Hondarribiarentzat amesten duguna. 21. mendeko udala, irekia, gardena, demokratikoa eta baliabideak dituena, Hondarribia berde bat, etxegintzan, turismoan, mugikortasunean, herri berdintzale bat, espazio guztietan, alardean ere bai, herri bizia eta herritarrak bertan bizitzekoa eta noski euskalduna. Zentzu honetan eta kanpainan zehar argi geratu denez, hemen gauden 4 talde politikoek ados gaude herri mailako autobusa behar dugula. Gure herriak ere mugikortasun jasangarriaren aldeko pauso ezinbestekoak emateko. Guztiok bat egiten dugun ideia horretatik abiatuz, EH Bilduko kideok legealdi honetan edukiko dugun jarrera eraikitzaileaz gain, eratze pleno honetan ere publikoki bigarren ideia hau adierazi nahiko genuke. EH Bilduren autobus nazionalari esker, Amute, Kosta, Mendelu edota Gantxurizketatik haratago defendatuko ditugu gure herriaren eskubide politiko, sozial eta ekonomikoak. Hortaz, gure autobusak herri barruan geldialdiak egiteaz gain, garraio publikoa eta zaintza eskubidea defendatzeko Aldundira eramango gaitu. Eta ni gainera, Hondarribiko eta Bidasoako beharrak Aldundira eramango ditut Bidasoa barrutiko bigarren ordezkaria naizelako. Etxe bizitza eta osasun eskubideak defendatzera Gasteizera joango gara. Madrileraino ere joango gara gure autobusa pentsio eskubidea gauzatzeko edo eta etxe bizitza turistikoei lasaitasun osoz herri mailako legek muga jartzeko. Eta mugaz gaindiko politikak ere burutuko ditugu. Hendaia Hondarribia itsasontzia mugi sisteman sartzeko eta egobus autobusa Baionatik Hondarribiraino ere ekartzeko. Hondarribia 21. mendeko udala izateko eta 21. mendeko politikak egin ahal izateko estamentu politiko guztietatik ezkerreko babesa jaso behar du. Eta EH Bildutik bide horretan ere lan egingo dugula adierazi nahi dut. Bukatzeko, historikoa den egoera hau Hondarribiko herritarrentzat eta herritarren bizitzentzat aukera historikoa izan dadin lan egingo dugu. Gaurtik hasiko da ofizialki 1459 eguneko aukera ezberdinen agintaldia eta EH Bilduk bere hoberena emango du. Eskerrik asko. Buenos días a todos y a todas. Egun on guztioi, zorionak Igorren Parani eta bere taldeari. Gaur bakarrik sentitzen naiz eta hemen lagun asko ditudan. Ze gustatuko litzaidake hemen Josu Alvarez nirekin egotea, baina badaikigu sendagileek aukera ematen diotenean bere kargu hartu ahalko duela, PSeko kontzejal gisa. Eta jarraituko du bere lana egiten, eskerrik asko bere izenean, dei guztiengatik eta maitasun mezu guztiengatik. Horretaz gain, eskerrak eman nahi dizkiot, bozkatu gintuzten pertsona guztiei, maiatzaren 28an, herritarrek hautestontzietan mezu argi bat utzi dute. Udal politika berritu nahi dute, aldaketa nahi dute, eta ondo barneratu behar dugu mezu hau. Legealdi honek aldaketak dakartza, bere arriskuekin, baina batez ere bere aukerekin. Sozialistok oso argi ditugu gure ideiak, eta beste eredu bat dugu buruan Hondarribiarentzako oso desberdina, orain arte agintean egon den taldeak izan duen ideiatik. Gu, oposizioan egonda ere, konfiantza handian dugu, lankidetzan aritu ahalko garela, eta gure oposizioa ere eraikitzailea izango dela, konpromisoz betea. Sozialistok ideiak eta proiektuak ditugu, eta hori da gure indargunea gure ustez.
azken legegintzaldietan erakutsi egin dugu, baina ezin izan dugu gure proiektua erabat gauzatu, ez dugulako nahikoa ordezkaritza udalean eta beste batzuetan, naiz eta udalbatzaren oniritzia izan, gure proposamenak baita gobernuaren aurrekontua onartuta izan da ere, atzera geratzen joan da, eta partida horiek ez dira aurrera eraman. Horregatik, aukera galdu ditugu, eta gastatu ezen diru hori udalean geratu da. Eskerrak eman nahi dizkiogu abotsan itzi, eskua hurbildu izana, elkarrekin lan egiteagatik, gu kanpotik lan egiten jarraitzea erabaki dugu, baina benetan eskertzen du beraien konfiantza eta beraien eskaintza. Gu fiskalizatzen egongo gara oposiziotik, baina baita ere gure ideiak eskaintzen. Elkarrekin lan egin behar dugu hemen gauden guztiok, eta partidoaren muga horiek gainditu behar ditugu, baina gure taldearen nortasuna galdu gabe, garai berriak datoz, ilusio berriak, eta espero dugu nola bidea pixkanaka egiten joatea, fronte asko ditugu irekita, hemen tokian eta baita beste administrazio batzuekin lankidetzan ere, espero dugu 4 urte hauen buruan, esan ahal izatea, arazo handiak konpondu ditugula, arazo txikiak baita ere, eta epe luzeko proiektua bidean jarri ditugula. Herritarren partaidetza handiagoa izan behar dugu udal politikan, erakargarriago eginez eta hurbilago eginez. Herritarrei eman behar dizkiegu tresnak beraien ideiak eta kezkak azalditzaten. Parte hartze prozesuen bidez, baita ere herritarren postontziaren bidez. Hemen gaudenok, korporazioa udalbatza hau osatzen duguneok, beti izan behar ditugu belarriak prest, entzuteko. Ibilbide berri honetan, sorte opa dizuegu, kontsejal guztiei, zinegotzi guztiei, baita ere pazientzia handia, udal teknikariei, langilei, funtzionariei, ze gu jasan behar izango gaituzte 4 urte hauetan, eskerrik asko. Eguardion denekeri, ni esker etortzetikan, hemen zaudetenok, internetez bidez daudenak baitare, eta nola ez Zorionak agotzan iztaldeari, eta Igor enparan aranetari, alkatea zaila, Zorionak. Nire lehenengo hitzak maiatzako 28an gure taldean konfiantza jarri zutenak, ia 2008 boska. Beraiei esker, Alaitz, Ander, Ainhoa, Kalixa, Maria eta ni udaletxean izango gara datozen 4 urtetan. Hondarribi hobe bat bila. Herritarren mezua ulertu dugu. Eta gaurtik aurrera galdu dugun konfiantza berreskuratzeko lan egingo dugu. Ilusioa eta gogoz. Datozen 4 urtetan gure funtzioa berri izango da. Oposizioa. Hortarako ere ikasi beharko dugu. Orain arte kudeaketan egon garelako. Baina argi daukagu zeintzuk izango dire gure balioak. Eta nola oposizioen nahi dugun. Koherentea, arduratsua eta errealista. Helburu bat jarri dugu gure buruari oposizio funtzio berri hauetan. Azken urtetan sortu den tentsio giro murrizteko ahaleginak egitea. Izan ere, lortu den gauza bakarra gizartea haserre sortzea eta udalak erakunde gisa sinesgarritasuna galtzea izan da. Hondarribitarrentzat eta gure herriarentzat interesgarria iruditzen zaizkigun proposamenak landuko ditugu, eta horiek aurrera ematea saiatuko gera. Beste erakundeetan lan egiteko duten alderdi ordezkarie batera, gure hiriko beharrezkoak diren proiektu babesa eta bultza emango saiatuko gera. Badakigu Hondarribia bezala hiri batentzat zein garrantzitsua den, beste erakundeetan egotea. Erronka handia ditugu datozen 4 urtetan. Gaur, eskatzen dugun gauz bakarra, Hondarribitarrentzat onak izango diren aukerak ez galtzea. Gure lana eta esfortzua eskainiko digu udalbatzei honei eta talde guztiei. Mil esker denekeri eta disfrutatu. Jarriko nahi zer dian, zer niskin batian ez da.
Udalkideok, lankideak, kazetariak, hondarribitarrak, lagunak, senitartekoak, mila esker denei gaur onera hurbiltzeagatik. Haize berriak dabiltza Hondarbilan eta garai berri baten hasiera dugu gaurko ekitaldi hau. Zuen baimenarekin nire lehenengo hitzak gaur udalkide izendatua izateko aukera izan ez duen Josu Albarezentzako izango dira, eta bere osasun arazoak lehenbailen gainditzearen desioa badugula uste dut denok aipatu dugula, eta zure esperoan izango gara, gogoz eta indarrez beteta itzultzen sarenerako, Josu. Herriak nitaz gain beste 16 udal ordezkari aukeratu ditu. Batzuk aurretik ere Hondarribian alde lan egin duzue, eta beste batzuk lehenengoz arituko zarete. Ziklo berri honetako lehen erabakia hartu dugu gaur, alkate hautatua izan naiz. Nik dakidala, lehenbiziko aldia da Enparandar eta Arainetatar familiako norbaitek horrelako ohorea duena. Nik dakidala ere, lehenbiziko aldia da Abotxanitzen ordezkari batek edo herri batzarraren ordezkari batek horrelako aukera izatea. Harrotasunez eramango dut hondarbitar guztion gogoa behar den lekuraino. Ekimena eta ausardia eskatzen zaigu guztioi. Nik argia eta lankietza eskatzen dizuet hiri honen beharrei erantzuteko eta etorkizuneko erronkei aurre egiten hasteko. Hondarbilaren alde lan egiteko beraz. Eginkizun bat egokitu zait, Hondarbila gidatzea datozen 4 urteetarako. Gaur hasiko dudan ibilbide honetan nire aliantza herriarekiko izango da. Hondarbitar guztiok aintzat hartuko ditut, ezberdin pentsatu, ezberdin sentitu, ezberdin sinistu, ezberdin maitatu eta ezberdin bizita ere. Benetako berdintasuna, elkarren arteko errespetua eta behar handiena dutenekiko elkartasuna bultzatuko dut. Inor atzean geratu ez dadin. Gaur egun dauden beharrak ondo identifikatu eta hauek asetzeko baliabideak jarri nahi ditut. Ez baitago benetako askatasunik asetu gabeko oinarrizko beharrak dauden bitartean. Pertsonen ongizatea bilatuko dut. Legeak oinarri hartuta lehen aipatu dugun bezala. Baina lege hauen gainetik ere egiteko prest nago. Justizia egiteko horrela egin behar badut. Gustatuko litzaidake gainera herritarrongan ere balore hauek txertatzea eta herri bezala laguntza behar dutenei eskubat luzatzea azalaren kolorea edota jatorria kontutan izan gabe. Instituzio politikoen zilegitasuna krisian dago. Gurean ere, azken urteetan herritarren atxikimendua galduz joan da. Bizike garrantzitsua da udalak galdutako zilegitasun hori berreskuratzea, eta herritarrak udal kudeaketaren parte sentitzea eta egitea. Elkarrekin indartsuagoak garelako etorriko direnei aurre egiteko. Eta erronka handiegi egin beharko diegu aurre. Batzuk globalak dira, baina zuzenean eragiten digutenak. Aldaketa edo larrialdi klimatikoaren eraginak nabarmenak dira, eta gure lurra eta natur baliabideak finitoak. Horregatik da garrantzitsua gure baliabideak modu arrazional batean erabiltzea eta babestea. Beste erronka batzuk lokalagoak dira. Herrian bizi nahi izatea eta herrian lan egin nahi izatea niretzako eskubide bat da. Eta gogor lan egingo dut inork bere borondatearen kontra herritik alde egin behar izan ez dezan. Kezkaz ikusten dut gorrotoaren diskurtsoa indarra hartuz dijoala leku askotan. Honi aurre egin behar diogu, ondo ezagutzen baititugu gorrotoak herri bati egin diezaiokeen kaltea, eta ze sufrimendu ekartzen duen ere. Bortizkeriaren aurrean, maitasunarekin erantzun behar dugu. Ez dugu zatiketarik nahi, gizarte kohesionatu bat baizik. Pertsonen zaintza ere, batez ere, nagusiena eta adin txikikoenena ere, datozen urteetako erronka izango da. Duintasuna bermatu nahi dut bizitzaren azken etapan dauden pertsonentzat.
baita zaintza lanetan ere aritzen diren horientzat ere. Aipatutakoak ez dira izango ditugun erronka bakarrak, beste asko ere sortuko zaizkigu bidean. Hauek aurrikusi eta epe luzean eragina izango duten neurriak hartzea giltza izango da. Herri kudeaketaren helburua ezin da errentagarritasuna bilatzea izan, etorkizuna bermatzea baizik. Lan guzti hauek jorratzeko guztion elkar lankidetza beharko dut. Udalkide guztiona bai, udal langilegoarena ere, herriko eragile guztiena ere, eta zergaitik ez, norbanakoena ere. Zue guztio gabe ezinezkoa izango da erronka hauei aurre egitea. Eta gainera, egindako lanak ez dira hain emankorrak izango. Ez gaitzazue bakarrik utzi jauregi honetan, mesedez. Azkenik, utzi dazue mesedez tarte txiki bat eskerrak emateko. Izan ere, ni naizena izateko bidean 11 pertsona eskertu beharrean nago. Nola ez, aitatxo eta amatxo, lehen ikusi zaituztet eta orain ez dakit nondi zabiltzaten. Zuek eman zenidaten bizia eta zuek erakutsi zenidaten norabidea, ni gaur hemen egon ahal izateko. Baitan ere bi anaiak ere, txiki-txikitatik sentitu zaituztet gertu. Gaur egun, ni hemen egon ahal izatea ere ahalbidetzen duzuna nire bikotekidea, bizitzako bidelaguna. Eta ziurrenik niretzat garrantzitsuenak zareten seme-alaba. Zuek biak hasten erakusten didazuena, baina gauza zoragarriagorik ez dago. Nire lagunak aipatu nahi ditut, batzuk hemendik ere ikusi ditut gaur goizean, bai kuadriakoa gogoan ditut, etorri ahal izan dutenak eta ezin izan dutenak. Baina baita ere, bestela nire joan etorrian, bizitzaren joan etorrian egin ditudan lagun guztiak ere, han eta hemengoak. Faltan botatzen ditut ere berriki lagunen bat joan izana eta gustatuko litzaidake bere aipamena egitea. Azkenik, ibilbide politikoko kideak, astero nire alboan lan egiten aritutakoak zarete. Asko lagundu dira zute. Politika munduan gutxitan izaten da gaurkoa bezalako une gozorik. Baina ibilbidean bide lagun izandako pertsona guztiengatik espalitz, gaur ere ez nitzake hemen egongo. Ilusia handia eragiten dit ahots anitz bezalako proiektu batek, herri batzarraren proiektu batek, herritik eta herrirako lanketa bezalakorik ez dagoela iruditzen zait. Eta honelako lantalde batean aritzeak ere ohorez betetzen hau. Eskerrik asko. Ibilbide politikoaren bidean ere, gelditu direnak ere gogoan hartu nahi ditut. Hala nola Nikolas, zure jakituria eta bizi filosofia jaso ahal izateak kristona izan da. Baita Josebe ere. Josebe, zuk transmititzen zenidan alaitasuna eta baikortasuna ez dakit inor gehiagok erakutsi didan. Bejonde izuela bioi. Eta honela gehiagi luzatu naizela jakinda eta zenbait gauza esan gabe geratuko zirela bidean, aipatu nahi nuke zerbait gaizki esan badut barkatzea eta ongi esanak kontutan hartzea. Gora Hondarribia! Gora Euskal Herria! Aldela.